Ongi etorri gaur uztailaren 19 asteazkena, elkarrizketa berri bat izanen dugu, Inigo Larramendi, Navarraldeko kidea da, eta aurten bi ekitaldi eginen dituzte udan, batetik Orreaga 824, abuztuaren 26an, Auritzen, eta bestetik irailaren 9an, Donapaleunen eginen dute, eta horren inguruan eta historiaren inguruan hitz egitera etorriko da, baina beti bezala guazen lehenengo betiko dukiarekin. Guazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1858an, emakumeen eskubideen lehen biltzarra egin zen New York hirian. Urte batzuk geroago, 1920an, Petrograden edo San Petersburgon, Internazional Komunistaren bigarren kongresua hasi zen, 1919an Leninek sortutako komitean izenarekin. Egun berean, baina 1936an, Espainian sindikatuak kolpearen aurka altxatu ziren eta gerra zibila hasi zen. Francisco Franco generala Tetuanera iritsi eta Marokoko armada Espainiarraren agindua hartu zuen. Madrilen 19. gobernu errepublikarra osatu zen, Jose Giral buru eta honek herriari armak ematea erabaki zuen. Bartzelonan kolpeak porrot egin zuen, ordena publikoaren indarrak aurre egin baitzion, CNT Fairen laguntzaz. Eta bukatzeko 1960an, 9 langile hil eta 2 zauritu izan ziren trenak harrapatuta. Trenbidea konpontzen ari zirenean, Monsolisetik gertu, Bartzelonan. Ikus dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Artxanko, Bizkai, Peralta eta Bandres osasunako zuzendari hoiek 10 eguneko epea dute espetxean sartzeko. Audientziak espetxeratzea eta klubak 2,3 milioi ordaindu behar dituela jakinarazi du. 3 egun dituzte errekurtsoa jartzeko eta salbuespenezko arrazoiren batengatik etetea eskatzeko. Alboan, Osasunak 1-0 irabazi zuen Hueskari Lerinen. Behean, politikan, batetik, Zapaterok Feijoko PP, Aznar eta Rajoiren eskuinean dagoela dio. Eta bestetik, Belpozuetak PSOErekin egindako itunak legitimoak eta kontzienteak izan direla dio. Argazki nagusian, atzo agertokia muntatzen ari ziren. Izenburua, Olit eszenara ateratzen da. Hiria, antzerki jaialdiari buruzko azken xehetasunak ematen ari dira. Eskuineko berrietan, San Ferminen ostean COVID-19aren kasuak ugaritu egin dira eta 12 daude ospitaleratuta. Jarraian, Faltsesko kamioilari bat hil da Murillo Elkuende kalean izandako irteera baten ondorioz. Eta behean, Auzitegi Gorenak berretsi du Foru Ogasunak ez zuela 10 urteko haur bat bahitu behar. Bukatzeko, UPNek Gurutzeko plazan hasiko ditu lanak herritarren oposizioarekin. Diario de Navarra titular nagusian, bateriak mihiztatzeko fabrikari buruzko zalantzak handitzen ari dira Nafarroako Volkswagenen. Irain sentimendua landabenen, Martoreiek izango duela baieztatzean. Azkeneraino borrokatuko dugu, dio enpresa batzordeko presidenteak. Alboko berrian, Faltsesko kamioilari bat hil da N121 errepidean izandako istripu batean. Argazki nagusian, Angel de las Heras ura edaten atzo lagun baten ondoan Iruñeko obra batean. Titularrean, lanean ia 40 gradutara. Nafarroak egun gogorra bizi izan zuen temperaturak behera egin aurretik. Ezkerreko albistetan, San Fermin jaien ondorioz COVID kasuak zabaltzen dira. Eta bukatzeko, Iruña, Gurutzeko plazako obrak polemikarekin hasten dira. Gara titularrean, Belpozuetaren hitzak. EH Bildurekin bakarrik hitz egingo da, eztabaidatuko ez liratekeen gaiei buruz. Belpozuetak hainbat legetan parte hartu izanagatik harro dagoela adierazi du, eta horrek zerrendetan errepikatzera bultzatu du, eta uste du uztailaren 23aren ondoren posible dela arau horiek finkatuko dituen gobernu bat sortzea. Argazkian, Pedro Sánchezek PSOEren mitina aprobetxatu zuen Feijoo PPko hautagaiaren aurka egiteko.
Jarraian, Rafaela Romero, PSeren Gipuzkoako hautagaia, dio arlo sozialean lorturiko aurrerabideak inoiz ez direla porrot bat izango. Eta Ezkerreko Berrian, kamioia iraulita harrapatuta geratu den garraiolari bat hilda. Behean, MHek iparraldean eta hegoaldearen arteko arrakalaz ohartarazten du. Eta bukatzeko Alboan, txirrindularitzan, Bine Garden kolpean turra irabazteko bidean. Berrian, berri nagusian, mugaz gaindiko harremana indartzeko oztopoak arintzeko eskatu dute gazteek. Eusko Ikaskuntzak, Nafarroako Gazteriaren Kontseiluak eta Kitian Abirriko INSUP erakundeak egin duten ikerketaren arabera, gazteek kezka agertu dute burokraziarekin eta garraio sare eskasarekin. Argazkian, Italian atzo turistak Erromako Koliseoan. Titularrean, planeta erdia egosita. Inoiz erregistratutako temperaturarik beroenak izaten ari dira ipar hemisferioko toki askotan. Beko albistetan, Ezkerrean, garraiolari bat hilda Murillo Elkuenden lanean hilden 6. aurten. Alboan, eskuineko blokearen mamua astindu du Sánchezek Donostian. Espainiako presidenteak gorrotoa zabaltzea leporatu dio PPri. Bozak PSOEk irabaziko dituela adierazi du. Eta amaitzeko, Maria Solana, Geroabaiko diputatu gaiak, dio autogobernuaren higadura isila eta ez hain isila salatzeko egon behar dutela Madrilen. Eta bukatzeko, Euskal Herria Irratian, berri nagusian Maria Solana, Geroabaiko diputatu gaia. Bere hitzetan, Nafarroan eragina izanen duten neurri guztien gainean, zelatan egotera doazen Madrilera. Ez doaz Madrilera, Espainianderako legeak egitera, baizik eta Nafarroako autogobernua eta ongizatea bultzatzera. Alboan, Anika Luján, Geroabaiko senatariak, dio Geroabai Madrilen izan denetan Nafarroaren ahotsa bertan izan dela. Eta bukatzeko, COVID kasuek eta ospitaleratzeek gora egin dute Sanferminen ondoren. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur tenperaturak behera egingo du, batez ere hegoaldean. Araba hegoaldean eta Nafarroa hegoaldean maksimoak aurreko egunean baino 10 gradu beherago gelditu dira. Eta kostaldean atzo baino koska pare bat beherago geldituko dira. Kantauri surialdean behodeiak nagusituko dira. Eta goizean zirimiria egingo du. Arratsaldean oro har atertu eta hodeitza arinduz joango da. Hegoaldean berriz goizean hodeitza zulatuz joango da eta eguerditik aurrera eguzkitsu egongo da. Haizea iparraldetik ibiliko da eta barnealdean, arratsaldean zertxobait biziago ibiliko da. Ostegunean berriz giro goibela espero dugu iparraldean, behodei ugarirekin eta euriarekin, batez ere egunaren bigarren partean. Hegoaldean zerua garbiago egongo da, baina horrere agertuko dira hodeiak noizbehinka. Temperaturak ildo beretik jarraituko du. Arratsaldean iparraizea indartu egingo da, bereziki hegoaldean. Gaurko elkarrizketan Inigo Larramendi etorri da, Navarraldeko kidea, ongi etorri eta arratsaldeon, Inigo. Arratsaldeon, Irune, eta eskerrik asko. Eta aurtengo udan 2 ekitaldi nagusi egin dituzue, bat Auritzen abuztuaren 26an, ez banago oker, eta bestea Donapaleun irailaren 9an, ez? Bai. Hasteko, joango gara lehenengo abuztuaren 26koa, eta gero utziko dugu irailaren 9koa. Beraz, deituko da Orreaga 824 aste kulturala. Izanen da. Hori da lehenengoa, bai. Kontua da orain denontzat badator hori, udaren aro berezi hori, ez da, norberak alduen neurrian, oporrak edo dena delakoak egiten dituela, eta hor denok hor daukagu buruan utzune bat, gertatzen zaigu buruan, eta pixka eta horren aurrean,
jendeari proposatzeko udaren amaierarako bi utzi ordu horiek, ezta? Gero denbora gutxi geratzen denean, gogorra hasiko dugu berriro, baina merezi dugu orain uda baino lehenago, edo uda astean, pixka jendeari proposamena luzatzea. Eta zuk esan bezala, lehenengoa, egun nagusia, zuk esan bezala da abuztuaren 26an, baina berez hori txertatzen da aste kulturo oso baten barruan. Agian egitaragoarekin sartu baino lehenago, azalduko dugu, zer dela eta, zein da gaia, eta bar. Berez, horren gai nagusia da, gure historiaren gertakizun zehatz bat, eta da Orreagan edo Errozabal, Roncesvalles erderaz, gertatu zen guda, bataila bat, oso informazio gutxi daukagu horren inguruan, hori ere izan behar da, dira bi parrafo, bi iturrez horietan, baina badakigu gertatu izan zela, 824an, eta urte horretan, oso laburbilduta, garai hartako baskoiek, edo izan da, baskoien aliantza bat, eta hori garrantzitsua da, Frankoen ordezkariak garaitu zituztela. Dakiguna berez da hori, ez da askoz gutxi gehiago. Kontua da, zergatik goratu behar dugu hori, ados. Alde batetik, Orreaga edo Errozabali dagokionez, nik uste ezagunagoa da, horren horretik gertatu zen lehenengo bataila bat, 778an, non garai hartako baskoiek, Karlo Magnok buru zuen armada bat garaitu zuen. Kontua da, bataila hori gurean askoz ezagunagoa da, Roldan edo Errolan, horre Ibainetan badago mugarri mugarri bat, nolabait Roldan hori gogorazten duena. Kontua da hori gehiago ezagutzen dugula, nola edoala, zergatik, handik 200-300 urtetara, egon zelako gurutza den testuinguruan, hildo literario bat, Chanson de Goland, Errolaren abestia, pizkat, musulmanen aurkako testuinguru horretan, gertatutako bataila horren inguruan, kontakizun literario bat osatu zuen, ezta? Baina hori euskaldunei gutxi azola zaigu, alegia hori, azolatzen zaigu, baina guretzat askoz garrantzitsua da, eta tamales gutxiago ezagutzen dugu bigarren bataila hori. Bataila horren garrantzia zein da oso erreza. Momentu hortan jaio zala Iruñeko erresuma. Eta kontua da, datorren urtean, 2024an, betetzen dira 1200 urte hori gertatu zenetik. Eta hori, zer da, gure independentziaren hasiera nolait esateko, edo mugarri nagusia. Ni honetaz aritzen naizenean, beti ni gustatzen zait bidaiatzea eta bidaiatzean bidaiatzen duzu herrialde bakoitzean bere burua nola adierazten duten eta beren historiari buruz zer esaten dizuten, ezta? Eta, hainbat herrialdetan, esate baterako, bere jai nazional nagusia gehienetan, Ego Amerikan esate baterako, oso agerizkoa da, ezta? Lotuta egoten da bere independentzia egunarekin. Alegia, herrialde osatu batentzat, bere independentzia noiz galdu edo noiz berreskuratu edo noiz lortu zuen, ez da nolaiko hitzordu bat. Guk badaukagu hitzorde hori, eta da hori hain zuzen ere. Beste batzuk egon da, ez hori nagusiki, horre markatzen da, hori, iaia erabaten edo bestean, 1000 urtez aritu zen egitura aske edo independente baten abiapuntu bezala Euskaldunon independentzia, hori ez da txantza. Eta hori da pizkat goraipatu nahi dugun ideia bat, eta horregatik egiten dugu pizkat kongresu edo jardunaldi hau. Pizkat ikusten dugulako gure jende artean ez dela hain ezaguna, bere biziko garrantzia izanik, eta nahi duguna da, gutxienez, aldugun neurrian, jende artean,
hori adierazten, ezta? Haizue, jakin ezazue, datorren urtean 1200 urte betetzen direla, Urar Basauk bere independentzia gauzatu zutela, ez da zantzen, ezta? Eta, bueno, hori da pizkat zergatik, zer gogoratu nahi dugu horrekin eta zergatik egiten dugu. Ez dugu datorren urtean egiten esandakoagatik, oso data ezaguna izango balitz, ezen barrezkoa izango, ez dakit, gizarteratzea, eta baina, bueno, ikusten dugu, edo gure ustez behintzat, ez da beharko luken bezain, ez da beharko luken bezain ezaguna, eta, bueno, horregatik behar da, horren aurreko lan bat, txingurri bat lan egitea, ez da, jendeari esateko, aizue, jakin ezazue, hau gertatu zara. Eta, bueno, gero ja berez egitaragoari helduta, nolabait esateko, egun nagusia zuk esan bezala 26an izango da, orain komentatuko dut zergatik, baina zertatzen da aste kultural oso baten barruan. Hau dator, ja 3. erraldia da, Auritzeko udalarekin elkarlanean aritzen garela, eta harreman etekingarriari da izaten, ikuste, bihaldintzako, eta jendearen erantzun interesgarriarekin. Eta hori, udalak nahi zuena zen, hori, pizkat hori hitzaldi utz bat edo, baina gehiago, horri gorputz bat eman, eta ezur mamitu, mamila eman. Eta, orduan, esan bezala, gauzatuko da, aste kultur osol bat bezala. Hori, hasiko da, egingo da batez ere, larun batetan, asteburuetan, logikoa denez. Eta hasiko da 19an, alegia abuztuaren 19an, goizean, uste dut dela 12etan, Xabier Irujok, Nevadako Unibertsitateko kideak, edo, bertan lan egiten du, doktoreak, hitzaldi bat emango du, Horreagako edo Errozabaleko bataiari buruz, uste dut gehien bat lehenengoari buruz, baina hori berak aipatuko du hizketaldian. Hori 19an goizean, gero, egun horretan bertan, baina arratsaldean, ide batez, hori zehaztuko du denborarekin, baina lehenengoa, Xabier Irujoren hitzaldia Uritzeko eskoletan izango da, odolaren ondoan eta Elizaren ondoan. Gero, arratsaldean, ja, bertako kulturetxean, uste dutela 7etan, gero, dena den guztia Navarraldaren web horren denega, nik ematen dudan aukua da, nahi interesa daukan arrentzako, navarralde.eusen sartuta, hor badago goikaldean banner handi bat, eta hor sartuta hori guztia zehaztatuta dago, eta izena emateko aukera ere badago. 19an ez da izena eman beharrik, ez Xabier Irujoren hitzaldian, eta ez da ere arratsaldean egingo den kontzertuan. Eta oker ez banago, beltzaren bikotea, orain beltzaren taldea, zelenago bikote bat zen, eta orain talde oso bezala osatu da. Dira pizkat gidakidanez, ez diet oraindik entzun, kontuz, baina pizkat ohiko musika batzuk, toke klasiko batekin egiten dute, aukera bat egongo da, ekitaldi kultural interesgarri bat gozatzeko. Hori 19an, larun batean, hurrengo astean zehar, bertako Auritzeko kulturetxean, erakusketa bat jarriko dugu, panelekin eta bat, hori, hasieran aipatu dizkizudan gertakizun hauei buruz, informazio nagusia emateko. Gainera, horre ez ezagun astu gero, komentatuko dugu emakumeen kontua, zabenetik du. Hori, aste osoan zehar, erakusketa hori, eta gero, egun nagusia, zuk esan bezala, abuztuaren 26an, larun batean izango da, hor bai izena eman behar dela, navarralde.eusen bitartez, eta hor, goizaldean, uste du lau hitzalde emango ditugula, Patxi Zabaleta, Iñaki López de Luzuriaga, Patxi Zabaleta, eta neu ere, eta norren ez, ez da horian, ez izan gogoratzen, baina da arkeologa, hori dena web-horretan dago. Hiru edo lau hitzaldi, pizkat gai honi buruz informazioa emateko.
hori, honena da web horrendian sartzea eta horre informazioa dago. Hori goizean, gero horren jarraian, itzaldian ondoren, mai inguru bat egingo dugu, horrein ari gara saiatzen partaideak lotzen, hor provisionala da oraindik gaur daukaguna, bai, horre, aia gara saiatzen esate baterako Paul Urquijo elkartzen, saia ikusten dute, beste batzuk, iruzpalau, nahi dugu pizkat mai inguru zabala izatea, ikuspuntu ezberdinekin, bai politikaldetik, baina baita ere politikaz kanpoko Juan José Ramón Beloki uste duten izena, ari gara iatzen hori, mai inguru bat osatzen, bai politikaldetik, baina baita ere politikaz kanpoko jendean hitzarekin, gaiari buruzko ikuspuntu ezberdinak izateko, ezta? Hori, zenoago garrantzia duen kontu edo gertakizun hori gaurko ikuspuntutik, ezta? Hori da nagusiki 26an egingo duguna. Gure asmoa zen, gero amaitzeko badaukagu antzezlan bat, Orreaga oroituz, da oso lan interesgarria, hori egiten dute Goierriko Segura Herriko, Gipuzkoako Segurako Herriko lantalde bat, 21 lagun edo, helduak eta agurrak ere. Eta kontua da, alde batetik, antzezpenak bi atal ditu, lehenengoan aurrek. Haiek egiten dute, historia horretan haiek antzeslan antzerki talde baten daude eta prestatu behar dute antzeslan bat horreako gaiari buruz. Eta hori, guru horretan, erabiltzen da aurren ikuspuntutik ere, zer gertatu zen adierazteko, oso modu atseginean, harinean, eta bar, ezta? Eta gero, bigarren zati baten, hor parte hartzen dute helduek, eta egiten dutena da, modu, hori, harin eta tarteka umurea ere sartuta, baina, atzean oso gogoeta sakona sartuz edo txerdatuz, gaurko nola hor gertatu zen horrek, gaur eragina eduki duen haien bizitza, ezta? Diktaduran eta hori gertatu diren hainbat gauza finean, gezurra bali ere, hori guztia iragenean gertatu zelako gertatzen da gaur, ezta? Eta hori egingo dute guk nahi genuen 26an arratsaldean egin, azkenean ezin da datengatik, eta egin izan dena da hurrengo larun batera pasatu, irailaren 2ra, hain zuzen ere, oker ez banago 5etan. Horrekin esan bezala oso egitarau zabala, eta, uda da, oporrak dira, baina baita ere nik uste batez ere abuztua gaieran oso egokia izaten dela, agian jende gehiena hasten da, edo ia itzuli da lanera, edo ari da itzultzen, baina nik uste nire behitzak gertatzen zait, jende askori gertatu zaio zirenik, asteburu horiek egokiak izaten direla, opor horien luzapen modura edo, iesalditxo bat edo beste egiteko, ezta? Eta, esan dakoa kontua da, 3 asteburu horietan, eta gainera, nik auritz eta inguruko eskualde hori guztian, nik uste beti merize duela bizitatzea, hori 3 eitzaki interesgarri dituztela ikusleek eta entzuleek, asteburun pasarako eta formatik ikasteko bide batez, baina modu atsegin baten. Eta ekitaldi honekin ere izan nahi duzuek goraipatu emakumeen papera, ez, gehien bat? Bai, hori garrantzitsua ere da. Nik uste 2 ideia nagusi goraipatu nahi dugula, lehena ja aipatu duguna, independentziaren hasieran, esateko, datorren urtean betetzen den 1900 urte horrena, eta bigarrena da esan bezala, lehentxeago, iraganean, esate baterako, Orreagakoarekin lotutako gauza egin ditugu, eta normalean hor, bai etzagutzen dugula, Eneko Aritza, Eneko Aritzaren pertsonaia, ezta? Lehenengo errega izan zelako hori, gutxo gara ezagutzen dugu. Baina guk garrantzen dia eman nahi diogu testuinguru horretan eta hori guztia gauzatu ahil izateko, garai hartako nafar emakumeek izan zituzten parte hartzea, hori goraipatu nahi dugu. Eta bereziki horri aurpegi bat edo izen bat ematearren, zentraltasun bat eman nahi dugu honeka zen Eneko Aritzaren ama,
kontua da, aipatu dugun eta espotuko dugun Surtzeno eta Hogeita Lauko bataila hori posible eta garaipen hori gauzatu ahal izan zen, bereziki 3 talde ezberdinen arteko aliantza bat egon zelako, baskoien aliantza bat, alde batetik Eneko Aritzaren inguruko baskoiak, gero Tutera aldean, Erribera aldean ziren Banukasitarrak, eta baita ere gaurko Aragoiko ipar mendebaldean ziren baskoi aragoiarrak, Garzia Almalo, Garzia Gaiztoa delakoaren ingurukoak. Kontua da, hor, aliantza hori, posible izan zela, emakume hori esker, alegia, eta bereziki honeka. Honeka zen, esan bezala, Eneko Aritzaren ama, egongo zen, ziurenik, egongo zen, eskonduko zen, Eneko Aritzaren aurreko agian, hor, zantza daude, beste buruzagi baskoi batekin, litekeena aurreko urteetan, edo urte batzuetan gutxienez, Iruña menpean eduki zuela Frankoen aurka eta bar. Gero, bestaldetik, honeka horren ondoren, Banukasitarren nagusi edo buru zen Musa Ibn Fortun, Musa batekin euskundu zela, eta hortik Musa ezagunaren ama zen, alegia. Banukasitarren liderra edo burua eta baskoitarren burua zen Eneko Aritzak, anaiak ziren, hor honeka dago. Eta gero, bestalde, honekaren alaba bat, alegia Enekoren arreba bat, eskonduta zegoen Aragoiko tipo honekin. Alegia, esan eduguna da, oso garrantzitsua dela, eta ez da salbuespen bat Nafarroaren historian. Orain ez gara ikusten dugu, baina hori errepikitzen da, denboran ikusten dugu nola emakumeek gure historian, momentotan, bakarrik dakigu erregei eta aiei buruz, ezta? Garrantzi interesgarria da ere, ezagunak ez ziren emakumeak ezagutzea, ezta? Horrengo gutxienez, hori merezi duela azpimarratzea izan nola, gure historiaren Nafarroaren pasarte nagusietan, Honeka eta Toda, Aznarez, hori berandugokoa da, baina bere biziko garrantzia izan zuen, garai hortan hori nola Honekari esker eta berak egin zuen sare mamitze horri esker gertatu zen independentzia hori. Hori da pizkat azpimarratu nahi dugun beste ideia bat. Beraz, aste kultural hau abuztuaren 19tik 26ra, ez, izanen da? Bai, hori da. Antzezlana irailaren 2an. Hori da, lehenengo proposamena. Eta bigarren ekitaldia izanen da irailaren 9an Donapaleon. Hori da. Bertan, horrek antolatu du Zabalik elkarteak zuekin, ez? Ados. Kasu honetan, lehenengoan egin dugu auritzeko udalak eta Navalderen artean, lehenengoa, eta bigarren honetan, gehien bada, bertako Donapaleuko Nafarroa bizirik izena jarri diotela, dioten, pizkat bere garaian egon zen lan hildoaren izena hartuz edo, eta kontua da esan bezala, kasu honetan lideroak Zabalik elkarteak daukala, arekin harreman oso ona daukagu eta ari gara laguntzen eta guk ere neurri batean parte hartuko dugu haiekin, bale? Orduan, agian lehenengo kontua da, hori ere zehazteke daukagu pizkat haiek bidali duten txostena, baina agian merezi du lehenik eta behin aurreko ekitalden egin dugun bezala, azaltzea zergatik. Zergatik Donapaleon, hori da. Zergatik Donapaleon eta zergatik data horretan. Bai. Eta gainera, kasu honetan nik uste oso garrantzitsua dela, nik uste buruan oso sartua daukagun muga mentala usteko, oso garrantzitsua da hori ustea. Askotan mapak eta jartzen ditugu, baina gero, eta aldarrikatzen dugu gure mapa hau edo bestea dela, eta baina gero gunerokoetan konturatzen gara nola ez dugu behar bezala ezagutzen bestaldean, kokatxo artean dauden gure herrikideak edo. Kasu honetan, kontua da, gutxo grabera, zorienez, azken urte hauetan egin den lanari esker, lehenago Eneko Aritza, gutxo ezagutzen dugun bezala, jabetu gera eta badakigu gehienok, 1512an eta ondoren urteetan, Nafarroako konkista bat gertatu zala, eta hori gutxo grabera lortu dugu ezagutaraztea.
baina kontua da momentu hortan ez zela Nafarroa aske desagertu. Alegia, 1527tik, horre jartzen da pizkat konkista fase horren amaiera, eta ondorengo mendean, 1120 arte, ia mende bat, hor Nafarroako erresuma askea iraun zuen oraindik. Eta iraun zuen gaurko Nafarroa beheran. Baina gare hartan ez zen Nafarroa behera, zen Nafarroa. Eta bere, haiek saiatu ziren, hori, Nafarroako erresumaren Pirineos hegoaldeko lurrak ere berreskuratzen, haiek beren idatzetan eta ez dute hitz egiten Nafarroa behera bezala, baizik eta Nafarroa bezala. Eta Nafarroa beherako lurralde horretan errepikatu zituzten, Iruinean zituzten erakundeak. Gorteak eta bar, estatu orokorrak osatutu zituzten, eta foruek ere biziraun zuten, aske irauten zuen eskualde horretan. Oso gara interesgarria izan zen gainera, horre gorte protestante izan zen, Juana de Albret, Enrique Bigarrena, eta bar, eta bar. Esan nahi dut, oso denbora interesgarria dela eta tamalez gurean gutxi ere ezagutzen duguna. 1920an urte horretan Frantziako erregeak nolabait esateko bereganatu zuen Nafarroako erresuma hori, ez gara horretaz luzatuko, baina jarri dezagun pizkat mugarri hori, ezta? Horrekin lotuta ja, Zabalik elkartearekin batera, ja 2020an, pandemia garaian, batzar bat osatu zuen Donapaleun, osatu genuen edo antolatu genuen Donapaleun, eta horren ondorio bezala, hau dator, ezta? Kontua da, aipatu dizuedan historia tarte honetan, mende horretan zehar, Nafarroako gortea eta bere txanpona egiteko eskumena eta etxea eta bar, hori guztia zegoen Donapaleun. Alegia, Donapaleun izan zen, eta nik uste hori dela guk buruan gorde behar duguna, lehenago izan dut 1200 urte independentza eta bar, kasu honetan gogoratu behar duguna da, Donapaleu izan zela azken euskal hiriburu askea. Ez da nola banaiteko kontua. Eta hori da pizkat hor gogorazi nahi dana. Zergatik aurten hori, Zabalik elkartekoek egin dute, konkista 1512an hasi zen konkista horren ondorioz eta bar, esan bezala, Nafarroako erregeak iparraldera mugitu ziren, eta 1523an, abuztuaren amaieran, ez dut eguna gogoratzen, kontua da, garai hartako Nafar erregea, Enrique Bigarrenak, Nafarroako foruak zin egin zituela. Hor kontua da, aurkitu omen dutela agiria, non beren zin agertzen den. Dokumentua berez, eduki aldetik ez dauka zer berezirik, da oso dokumentu legala, ez berezik interesgarria edukiaren aldetik, baina bai zinaren aldetik. Orduan, Zabalik elkartekoek egin nahi izan dutena da, nolabait esateko zin hori egin berri, nolabait esateko ez erregearen aldetik, baizik herriaren aldetik, alegia. Enrique Bigarrena bere foruei atzeki zitzaion bezala, garai hartan guk ere gaur hori egiten dugu. Eta bide batez, esan bezala, haiek ere bultzatu nahi dute Euskal Herri osoan, hori, aipatu bizetan, Donapaleu, alde batetik hori, iparralde eta gorraren aldeteko muga mental horiek hausten joazteko, eta gogorazteko aizue, hemen Donapaleun gure azken hiriburu askea dagoela, ez da txantxa. Hori da pizkat, zergatia edo zergatik zer gogoratu nahi den ekitaldi horretan, zergatik, eta bar, bale? Eta gero dator pizkat egitaragua, hori guk oraindik sosten bat baino ez daukagu, baina nik uste ja abuztu amaieran edo hori zehatzago bidaliko digute eta Navarraldaren web horreldean ere jarriko du. Aurreko ekitaldea ja gure horreldean dago, edo nor sar daiteke, hor kontsultatu, harakatu, eta izena eman nahi baldin badu, hori egingo dugu. Baina aurrerapen gisa, hori bai, hasieran 3 hitzaldi egongo dira, ordua ez da agertzen, baina nik uste eta 10etan edo hasiko mondala, 10etatik ordu 12 edo.
Lehenengoa, horraz moda Alvaro dut ematea, Alvaro dut, kontua da bera lan egin duela, aipatu dizuedan, agiri hori, non ezin agertzen den berak landu duela, irakurri, itzuli, eta bar. Kontua da, uste, agian, kanpoan egon dela, agian beste norbaitek emango du. Baina, bueno, edo Alvaro dut, edo bere ordezko norbaitek lehenengo hitzaldi bat emango du, berez, 1523an gertatu zen horri buruzkoa, bigarren bat emango du Nabarraldeko Behin Agirrek, eta horre gu laguntzen dugu, esate baterako. Testuinguru historikoa emanez, orokorragoa, eta hirugarren bat izango da Peio Monteano, berez konkista, 1500ko konkista, eta ondorengo urtea, gaurko bazen Nafarra berean ikizituen erabina adierazteko, eta hizkuntza ezberdinetan emango dira, euskaraz lehenengoa ziruenei frantsesez, Behinik euskeraz eta Peiok gazteleraz, baina Sablik elkartoke badaukate sistema bat pizkat, itzulpen, momentuko itzulpena egiteko, eta hori. Gero, hori gutxo gara bera, 10-etatik 12-tara. Gero, eguerdian, Donapalon badago, gaur ez da Eliza bat, baina bazen St. Paul edo Donapaleko Eliza bat zena, eta hor ziren Nafarroako estatu orokorrak, gordeak. Eta alde hortatik, gure historian eraikin esanguratsua da, ezta? Gure sobrinetasunaren egoitza izan zen bere garaia. Eta, hor ekitaldi bat egingo dute, dantzariekin eta bar. Izan bezala zina hori berrerazteko, berrezartzeko. Erregeak egin zuen gure legediaren zina hori guk ere gaurko euskaldunok berriro egiteko, eta esateko. Ez dakit zenolako ekitaldi mota izan dira, baina ideia hori da. Eta, gera horren ondotik, egongo da bizita gidatu bat herrian zehar, bazkaltzeko aukera ere emango dute, eta zer gehiago, hori da ekitaldi nagusia. Gero arratsaldean ere uste dantzak eta barrekoak antolatuko direla. Finean, esan bezala gauzak badira oraindik zehaztu gabekoak, eta denbora daukagu hori zehazteko, eta nik uste abuztu amaieran edoia hori itxita gudala, gure web orrialdean jarriko dugu. Eta, kontua da hori, nik uste oso data honak dira, alduenarentzako, iraila 9, ja itzulita lanera edo... Kurtsoaren hasiera... Hori da, horrendik ez, iraila hasieran horrendik bero egiten hori du, Nik uste batez ere oso itzakiona da, hori esan bezala, hor, eta batez ere hemen daukagun muga hori hausteko, elkar ezagutzeko, biogea Nafarrak eta Euskaldunak, eta horretan sakontzeko, ez da, nik uste duzu aitzaki polita izango da, eta ekitaldi ederra, egon ez denarentzako Donapalu ezagutza merezi du, eta inguruan badira hainbat toki polita ere, nik uste eguna baino gehiago, asteburua inguru hontan emateko, nik uste aitzaki oso ona izango dela. Esan bezala, orain, ondo pasa udan, atzeen hartu, eta gero etorri. Bi proposamen interesgarri dituzue, denbora pasagon bat emateko, baina gure buruari buruz ere ikasteko, ez asko daukagu horrendik ikasteko. Normalean zein den mota joaten da ekitaldi horietara? Badago profil bat sortuta edo... Normaleat egoten dira, alde batetik egoten dira pizkat, guk Nabarralde ezagutzen duena eta guren ibiltzen dena, eta gero bestalde tokitik hurbil egoten dena. Gehien bat izaten da adineko jendea, batez ere jardunaldietara, baina horregatik ere sartzen ditugu beste batzerki edalako gauzak, agian berez hitzaldi eta jardunaldietara joaten da normalean, horretan interesadokan jendea hori ja, normalean izaten da, batez ere adinekoa, normalean. Agian hori, garatu gara ditugu, gazte jende artean, gauzak horiek ere, jendarteko, zabaltzeko bitartekoak
bitarteko berriekin. Bai. Baina, bueno, hitzaldietara gutxienez hori izaten da normalen profila. Batez ere edo hori normalan gure hitzaldietara eta etortzen den jendea, beti norbait berri agertzen zaigu, hori bete ere gertatzen da. Eta hori, horitzen egiten baldin bada, edo Napaleon egiten baldin bada, inguruko herrietako jendea ere hurbiltzen nahi da, hori izaten da. Horregatik ere sartzen gara, antzerkia eta gauza arinagoak ere sartzen, beste eduki bera, beste modu atsegin eta arinago baten, beste eratako jendearen gana lanazteko, ez da. Hori da ideia edo asmoa. Eta jende asko gerturatzea espero duzue? Edo gutxienez gerturatzen den jendea disfrutatzea, ez? Eta gertaruko da, nik uste joan den urtean esate baterako, eta aberitzekoa zarien ez momentu hortan, joan den urtean buruz zarien ez, baina nik uste 70 lagun edo itorri zerela, abuztu amaiera izanik, eta bainera gaia, nik uste gai hau atsegineagoa edo errezagoa dela ulertzeko. Joan den urteko esatere, zuzenbe Pirinarra, faseriak, gai interesgarria da, baina agian jende gehiaren etxako ez dira hainbeste esaten. Gai hauek historiarik eloturoka, egia esan da, agian errakarriagoak izaten dira. Esan dakoa, guk aurreko urtetako esperientziarekin, jendeak ongi erantzen dugu, kopuru horietan, kontua ez da 1000 lagun. Hori da. Argi dago. Baina hori, 50 eta 100 artean, edo agian etortzen baldin bada, primeran hortik jutzen da. Eta gero, Donapoloekoa pizkat ezberdina da, ez da gehiago kalean egingo den jai bat, agian erzagoa da jendea modu orokorragoan hurbiltzea, saietuko gara ere hegoaldean pizkat hori ezagutarazten, ikusiko dugu. Nik uste bai egokia dela hori era guztietako jendearentzako. Ze da Finlanda hori asteburuko txango bat, bide batez ekimen interesgarri batekin, eta hori familientzako eta egokia da esate baterako. Ikusiko dugu. Oraindik denbora geratzen da, jende animatzeko, jendean udan bueltan... Hau da zirimiria bezala, hori da. Lehenengo ekaitz bat, jendeak jakin bezala hori hor egongo dela. Eta existitzen dela. Eta nire gertatu zain, ez dakitze gertatzen da hor udako egun batzuetan, hor astura sakon bat gertatzen segula, ez dakitzen batik. Eta gero bultatzen gara eta prestatu dugu. Ni badak zer baneukela egiteko orain, baina astu zaigu. Jakin bezala bihotze gordu hori badituela udaren amaierako eta gainera orain deno daukagun gure agenda hemen bilan, erreze da hor apuntatzea eta gero-gerokoan. Hori da. Hori, 26ko jardunaldiaren txako esan bezala hor baitzen da eman behar dela. Izen ematea. Nahi duena, momentu entatik aurrera eman dezak izena gure gubernaldean. Baina, bestela, agendan sartu eta onbidapena hor dago. Hori da, mila esker Inigo, eta zuk esan bezala Navarraldeko webgunean sartzean informazio guztia eskuragarri izanen duzue, eta plazer bat zuen zutea eta ea jende animatzen den, eta gu animatzen garen, ez? Hori da. Eskerrak zuei aukera hau emateagatik, eta hor elkar ikusten dugu. Hori da, mila esker. Mila esker zuri. Goazen orain Iruñeko udalaren azken albisteak ikustera. Batetik, Zangoza kaleko lurpeko bizitegi aparkalekua eraikitzeko obrak hasiko dira. Aparkaleku horrek 356 plaza sortuko ditu ibilgailuentzat eta 45 motozikletentzat. Orain arte, 457 pertsona interesatu dira 75 urterako administrazio emakidako erregimenean plazak erostera. Bestetik, Arrotu zentroak 10 bat jarduera proposatzen ditu asteazken honetatik udako programazioan. Herritarrak LGTBI+ errealitateaz sentsibilizatzeko. Hitzaldiak, tailer bat, erakusketa bat eta antzezlan bat izango dira besteak beste, San Gregorio kalean eta Nafarroako antzerki eskolan. Jarraituz, argiteria publikoko instalazioak, semaforoak eta bestelako udal azpiegiturak
energia sornitzeko kontratua lizitatu da. Hornitutako energia jatorri berriztagarrikoa baino ez da izango 3 urterako kontratu batean. 9.750.000 euroko aurrekontuarekin. Amaitzeko, Arrotxapea, Txantrea eta Magdalenako beheko solairuetan uholden eta sotoen ondorioak minimizatuko dituzten hobekuntzak egiteko laguntzak deitu dira. Deialdiak 280.000 euroko aurrekontua du eta eskaerak aurkezteko epea abuztuaren 31an amaitzen da. Mila esker beste egun batez hemen egoteagatik eta beti bezala bihar eduki berriarekin eta elkarrizketa berriekin egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.